Haupa, neskak, ongietorri Bilboko estimegunera. Zer handitzen zari, Ba, ni gazi, Eta animalen. Eta ze ikastola gazatozi, deustugu ikastolatik. Eta ze proiektu gaz edo zein zue, gaur? Gaur aurkeztu dugu Dafni inguruko proiektu bat, biogeon egin duguna, eta dira Dafnia urra arkakusak dira, eta egin dugu drogatu modu baten esan da, eta ikusi zein den efektua, gero. Hori da bakoitza, talde bakoitza sustantzia bat aukeratu du, eta adibidez alkohola, nikotina eta horrelakoak, eta lehenengo begiratu dugu zeintzuk diren bere bihotzeko taupadak normalean, eta gero sustantziarekin nahastuta. Eta gero Charlie emon zue horreri buruz. Bai, hori da. Azaldu dugu gure proiektua, norekin egin dugun, nola antolatu garen eta horrela. Ondo. Eta proiektu honek etorkizunean importantzia deko, gazteen talentuan? Gu egin dugu ikastolako proiektu bat zelako, lagundu digu Biok dela enpresa sozial bat, bultzatzen duena gazteak eta zientzia erabiltzera eta, baina, uste dugu dela proiektu normal bat hor egiten dena ikasturtean, eta oso interesgarria izan da, eta oso ondo pasatu egiten. Bai, azkenien zientzia garrantziasko deko, teknologiak eta hori, eta zuek ikastolan inteligentzia artifiziala erabiltzen duzue? Ikastolan ez asko ez digute zer erakutsi horri buruz, egia esan, ez. Erabiltzen duzue ChatGPT? Bai, hori bai. Hori bai, no? Eta horrela batzuetan bai. Baina ikastolan ez digute zertaz hitz egiten horri buruz. Eta ikasteko erabiltzen duzue edo lanak itzeko? Ia da, erabiltzen dugu porque errezagoa da, eta azkenean, bilatu beharrean Googleen edo, eta hortik egon ez dakitze horrira, eta ez dakitze ez dakikual, azkenean errezagoa da hartzea eta galdetzea zerbait, eta egiten dizu, gero ere, igual zuk aldatzen duzu edo ideiak hartzen dituzu, ez duzu egiten justo berak ezaten dizuna, azkenean falloak ditu, eta, baina, oso erabilgarria da. Azkenien ideiak hartzeko, eta, eta, ze pentsetan, ze ikasko zue, ze ikasketa ingo zue, ez dakizue? Oraindik ez daukagu oso argi, baina, ni ez dakit, egia zan ez dakit, eta gainera ez digute zer azaltzen, ez dira etortzen imaginatu txarlak ematera edo zerbait azaltzeko ez digute zer ematen, orduan ez dakigu. Ez dakizue ze karrera ingo zuen, SSR, ze gradutan zauzi, edo, ze mailatan? Gauz DBH irun. Ondino. DBH irun igual, oraindik ez digute azaltzen, baina uste dut ja dela azaltzeko, batzi nola den edo nola izango den gure bizitza edo zer egin beharko dugun. Uste dut hasi beharko liratekela azaltzen ja pixka guri. Igual batzuk bakagu argi, baina beste batzuk ez, orduan laguntza behar dugu baita ere. Adibidez, más sanitario edo matematika edo administrazioa. Sanitario ni pertsonalki ez zait gustatzen, ez dakit ez du nahi, baina igual mixtoak, ez zait gustatzen ez da letra asko, ez da matematika guztiak, orduan pizka bat mixtoak, hori bai daukat argi, baina gero ja bestea. Claro. Claro, gero, batzuei gustatzen zaizkigu igual zientziak gehiago, baina ere letrak edo plan misto bat egon barko, nire ustez ondo gongo legoke, Bai. Hor misto bat egitea. Ni deko pentsauta, pero ez dakit, gero ja, Joango zari ikusten. Hori da. Tranquil, sobre la marcha, eta listo. Eskerrik asko etortzi gaitzik, eta ondo pase, geratzen dara. Mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko.